Goizeko bederatziak izateko, 23 minutu falta direnean, Euskal Herri Irratiaren guardasolaren gerizpean jarraitzen duzu entzule, gaur esan dugu, egun beroa espero dela berriz ere, naiz eta ez duen, duela bi eguneko beroa eginen, gaur 26 graduko maksimoak izanen ditugu arratsaldean eta batez ere iparraizea mugituko denez berriz ere freskatuko du, gaur gainera hodeiak sartuko dira. Arratsalde partean eguraldian adituek diotenaren arabera, gaur uztailaren 20a da, osteguna, bi egun soilik falta dira hauteskunde kanpaina amaitzeko eta adientzuleak gaur da postabidez botoa bidaltzeko azken eguna. Hirukoiztu da eskaria Nafarroan, 47.000 herritarrek postabidez emanen baitute bozka, maiatzarekin alderatuta esan bezala hirukoiztu da eskaria. Euskal Herri Irratian ere kanpainako azken txampan sartu gara, badakizue aste honetan hauteskunde elkarrizketak egiten ari garela egunero egunero, goizero goizero, hautagaiekin hitz egiten ari gara, euskaraz dakitenekin behintzat, eta gaur ere gure estudiora, Bel Pozueta, Euskal Herria Bilduko kongresurako zerrenda burua. Etorri da, Bel, egunon. Egunon, bai. Ongi etorria. Hirukoiztu dira, postabidez, botoa emateko eskariak, uztaileko oporraldian batzuk, herrietako festetan beste batzuk, zenolako eragina izanen du guzti honek, data honek hauteskunde emaitzetan, zer espero duzue? Guk espero dugu jendeak arduratsua izatea eta espero dugu jendeak azkenean betetzea. Gainera jokoan asko dugu eta nik uste dut jendeak ikusi duela ba konpromisoa hartu behar dela. Eta horregatik ba ikusi ditugu ba zenbat pertsonak ba joan den ba bozkatzera ja, ez? Eta zenbat pertsonak baita ere ikusten duela ez duela galduko bere bozkak eta hor bermatuko dela bera ere hor ba ardura izango duela emaitzetan. Zer somatu duzu giro honetan ekitaldietan herriz herri zabiltzate egunotan zer dio EH Bilduko jendeak? Ba, geratzen ari gara harrituta zenbat jende agertzen den ikusita zenolako ba egunetan gauden eta zenolako beroa pasa dugun ere. Ze adibidez Tuteran 37 gradutan geunden bero haundia eta ala ere hurbildu zitzaigun jende asko baitaren Bagaresen, Tafaian, Lizarran, Altsasun, orduan ari gara ikusten jendea itxaropentsu dagola, baikorra dagola eta bere babesa erakutsi nahi duela gure proiektuari. Eta aipatu duzu, ez da, zenolako kanpaina berezia izaten ari da, datarekin, datekin jokoan, San Fermietan abiatu zela ezin dugu ahantzi, uztaileko basamortu bero honetan bukatuko dena nola izan zen, lehendabiziko aste bitxi hori zapigorria lepoan genuelarik. Bueno, ez dakit gogoratuko duzun, baina lehenengo urratsa gurekiko izan zen ja debekuarekin. Hori da. Debekuak zazpian geneukan ekitaldia, ba berria, bueno, azteko prozesu edo bide honekin, eta ja debekua azaldu zitegun, eta ikusi genuen argi eta garbi, badagola hori interes bat gure ahotsa, gure planteamendua, gure proiektua zabaltzeko momentuan oztopoak jartzeko, badago interes bat. Eta gero, ba, San Ferminetan egon naiz jende askorekin, probestu dut jendearekin egoteko, baina ikusi dut ere zenolako politizazioa dagoen jendearen artean. Festa izan da, hasieran pentsatzen genuen jendeak beste txip batekin egongo zela eta baztertuko zuela hauteskundearen gaia edo. Eta alderantziz jendea hurbiltzen zitzaidan, jendeak galdetzen zidan ere Nafarroko parlamento edo gobernuarekin zer egingo genuen, jendeak galdetzen zidan eta Madrilen ze gaiak planteatuko duzuen, osea, oso benetan interesgarria izan da. Bai? Aipatu duzu lehen beroa eta San Fermiak aipatu ditut nik, San Fermietako gailu edo tresna erabiliena izan da EH Bilduren abanikoa. Asko zabaldu da, ez da kaleetan. Asko zabaldu da eta hainbat momentutan pentsatu dugu baita ere Kuban geundela. Bai, ez da. Kuban eta aurreko
Lizarran geundenean Arnaldok esan zuen ematen du Sevillako feria dela. Enakabanikoarekin. Aizu, lehen aipatu duzu, zuen ahotsa zuen mezua isilarazteko trabake ikusi dituzuela, estatu mailako hauteskundetan batzutan gaude, non aurrez aurreko edo buruz buruko planteamendua egin den batez ere estatu mailan, Pedro Sánchez edo Núñez Feijo hautatzen dela ematen du, hori ere elikatzen dute edabide nagusietan, nola lortu dikotomia horretatik atera eta bestelako mezuak ere herritar engana iristea. Bai, nik uste dut Euskal Herria Bilduk argiera kutsi duela zertarako joaten den Madrilera. Orduan determinantea izan da eta izan da hiru urte terdi hauetan eta gure proiektuan determinante izateko planteamenduarekin joaten gara ere. Eta argiera erakutsi dugu ere Madrilera joan garela Nafarroako lehentasunak, Nafarroako interesak babesteko. Eta erakutsi dugu baita ere, hainbat gauzak, gainera gauzasko, arlo desberdinetan lortu ditugula. Orduan, argi eta garbi ez gara joaten markatzeko estatuko gobernua, baizik eta Nafarroako interesei edo Nafarroako ahotsa han markatzeko. Zuzendu nahiko nuke ere, esan dut ez garela joaten markatzeko, bai joaten gara esateko edo baldintzatzeko eskuineko gobernu bat ez egotea. Eta hori argi eta garbi defendatuko dugu. Eta gero bestaldetik, bai, pues hori Nafarroaren entzako, Nafarroako jendartearen entzako, bai eskubidetan eta bai askatasunetan, bai jarraitzeko sakontzen eta zabaltzen. Aipatu duzu eskuina gelditzeko, atzo esate baterako Euskal Herria Bilduko hainbat emakume bildu zineten, atzera pausurik onartuko ez duzutela esateko politika, berdintasun politiketan, eskuina badator eta ondorioak larriak daitezkela, esaten ari zarete, binta berriz kampainan. Bai, eta ez da lelo bat edo zerbait erabiltzeko edo jendeak ikaratzeko baizik eta errealitate argi bat. Argi ikusten dugu, eskuin indarrak gobernuan sartzen badira, zenolako eskubide galera etorriko zaigun. Eta gainera lotzari gabe ari dira esaten bai berdintasunaren kasuetan edo bai bortizkeri matxistaren kasuan bai LGTBI-ko eskubideen aldetik murrizketak eta aldatuko direla edo bertan berak geratuko direla hainbat legeak. Orduan kostatzen bada eskubi bat lortzea eta aurrera eramatea ikusten dugu zeharraz desagertu daiteken. Orduan argi eta adi ibili behar gara. Zuk ezagutzen dituzu legegintzaldi honetan kongresuan haiek aurrez aurre izan dituzulako nolakoa da eskuin motorra, Espainiako eskuin motorra nolakoa da haiek aurrez aurre izatea kongresuko batzorde gelan? Da nik uste dut 50 edo urte gehiago atzera egitea. Eta da gordintasunez entzutea zer den trumpismo, zer den eskubiko planteamenduak, baina modu gordin batean defendatzea eta gainera legitimitatea osoarekin. Atzo adibidez, debatean Abascalen planteamenduak eta argumentarioak horri ikusi genuen. Etengabe esanez, transexualitatearen aurretik nola modu gordinean eta ez dakit errespeturi gabe nola farre egiten zuen eta emakumeen eskubideen aurretik ere zenolako planteamenduak. Orduan, esatea ez dagola bortizkeri matxista, ez dagola desberdintasuna, esatea ia-ia homoseksuala izatea haientzate ia gaizotasun bat dela, entzutea hori 2023an oso gogorra da. Eta horrek erakusten digu zenolako errealitatean etor daiteken. Hori guztia gelditzera, doa EH Bildu Madrilera, eta beste alde batetik, aipatu duzun hitz bat, eta errepikatu duzuten hitz bat, determinanteak izatea. Determinanteak zertarako? Determinanteak eskuin indarrak ez egoteko gobernuan, argi eta garbi, eta determinanteak gobernu aurrerakoi bat osatzeko. Baina ez bakarri gobernu aurrerakoi bat, baizik eta gobernu horrek
egin beharko ditu politikak aurrerakoiak. Uhum. Beti esaten dugu, gu geundenean edo hasi ginenean Madrilen, ikusten genuen, bai, bazegola PSOE eta Unidas Podemos, baina egon gara hor hurbil eta presionatzen, etengabe ere, ba, PSOEren planteamenduak eskerrera pasatzeko, eta baitare kontutan hartzeko eskerreko planteamenduak eta planteamendu subiranistak hor gaudela. Determinante itzara itzuliko naiz, determinanteak ere Pedro Sánchez presidente egiteko? Ba, ikusiko dugu Pedro Sánchezek baitaren bere politikak eta bere programarekin ea benetan pres dagoen politikak aurrerakoiak egiteko. Uhum. Eta ea pres dagoen baitare kontutan hartzeko ba, estatu plurinazional bat ba, garela eta hor ba, nazio desberdina gaudela eta horretarako hortan ere ba, urrengo legealdian sakondu beharko dugu. Legegintzaldi honetan kongresuan diputatu izan zara, eta egunotan azpimarratu dituzu ez da, lortutakoak, esate baterako Ezkabako gotorlekua memoriagune bihurtzea, trafiko eskumenari emandako bultzada, zure ustez zer falta izan zaio legegintzaldi honi, zure ustetan, aipatu dituzun politika aurrerakoi hoietan. Bai, gauza asko beti izan dugu, lortu ditugula gauzak, baina joan behar gara gehiago lortzeko jendeak, Nafarroko jendarteak hori eskatzen digulako baita ere. Ba, zer gehiago, adibidez, argi eta garbi, pentsionekin, bai lortu dugu igotzea, ez kontributibak eta minimoak eta largunena, lortu dugu igotzea 1,5, baina ikusten dugu pentsio orokorrak, gutxienez, gutxiengoak 1.080koa izan behar dela. Zertarako duintasunez bizitzeko. Hau astelenero egon dira pentsionistak eskatzen, ez dugu lortu eta hori izango da ba, gure erronka ez nagusiena, baina hoien artean dauzkagun erronken artean hori izango da bat garrantzitsua. Ikusten dugu baita ere mozalegearekin bertan bera eskatzen genuen bertan bera geratu behar zela. Hor PSOE eta beste indar batzuk saiatu dira makilatzen eta artikulu batzuk kentzen aurrera ateratzen eta guk argi eta garbi esan dugu mantentzen badira pelotanen erabilera autoritateen aurreko delituar eta mantentzen badira esaten dena las esaten dena en caliente bai itzulerak beroan hori ba esaten dena hori ba immigrantearen kontrako planteamendu bat ez dela haien eskubideak bermatzen hori mantentzen bada guk ez dugu onartuko lege hori horregatik helburua bertan bera ustea lege hori gero badago baita ere sekretu ofizialen legea. Horrekin baldintzatu da asko memoriaren legea. Guk onartu genuen memoriaren legea, lortu genulako esan duguna, bai La Cumbre eta bai San Cristobal gotorlekuak memoriaren lekua izendatzea, lortu genuen baita ere biktimak kontutan hartzea ez 1968 arte, baizik eta zabaltzea epea 83 arte. Badakigu, periodo historiko hoietan, momentu historiko hoietan egon zirela biktima asko, eta badakigu baita ere, 83tik aurrera, baita ere, pertsonak asko torturatuak izan zirenak, pertsonak adibidez hor daukagu baita ere Mikel Zabaltzarena, ba, gertaera latza asko egon zirelak, eta biktima horiek ez direla kontutan hartu. Orduan, zabaldu behar dugula, sakondu behar dugula memoriaren legea ere. Eta, bueno, hainbat eta hainbat gauzak baditugu oraindik jarraitzeko sakontzen eta zabaltzen. Suposatzen duten Madrilen egoteak eta Alderdi Sozialistaren gobernu bate horren egoteak orekatzaileak egitera ere bultzatzen zaituela, ezta? EH Bilduko taldeari aipatu dituzun pentsioetan, aipatu duzun mozalegean edo aipatu duzun sekretu ofizialen lege horietan aurrera pausoak eman nahi ez dituen PSOEren aurrean, gero
aurre kontuak adibidez onartu behar izatea, nola azaldu orekatzaile hori EH Bilduko botantei? Bueno, orekatzaile, baina ez ekidistante, eh? Hori ere markatu behar da. Gu betik jotzen dugula ezkerrera. Hori kule plantea argi eta garbi. Eta gero, bueno, ba, momentu, ba, datorren urtean, hortan aurkitzen badugu gure burua berriro aurre kontuak ateratzeko, ikusten ditugu zelentasunak dauden, eta adibidez, Nafarroari dagokiona ikusten dugu momentu bakoitzak zelentasunak markatzen diren, eta hori hasten gara negoziatzen, eta hola da. Eta negoziatzen, benetan gu, orain arte boz izan gara, badirudi gehiago izango garela. Ba, gure bozkekin determinantea gara, baina gainera benetan erakutsi dugu. Eta orduan, hasten gara negoziatzen, hemen Nafarroan ditugun lentasunak nola atera dezakegun. Eta horretarako kontutan hartzen dugu Nafarroako parlamentuan eta Nafarroako bai, Nafarroako parlamentuan zen olako lentasuna eta euskaten gure parlamentarioek, eta herri desberdinetako eskaerak. Argi erakutsi dugu, adibidez, Elizondon bazegoen hor jarrita lentasuna bat eta zen aguren edo hirugarren adinekoentzako egoitza, proiektu oso aurrerakoia, nun egoliar benetan ongi tratatuak eta haien zaintza erdigunean jarriko da, eta baita langileen lanbaldintzak duinak izateko, proiektu hori oso garrantzitsua zen, eta hasieratik pasaden urtean saiatu ginen aurrera ateratzen, ez genuen lortu, baina gorde genuen hori eta aurten atera dugu. Ikusi dugu baitare unibertsitateko proiektuak, baitare hortan, ikusi dugu oso garrantzitsua zela eta egokituta gainera orain daukagun kanbio klimatikoaren oinarrian eta eman diren aldaketak, unibertsitateak ez dakit, lehenengo mailako proiektu bat zeukan eta ikusten genuen guk ere ekarpena egin behar genula. Orduan, joaten gara markatzen egoeraren arabera eta momentuaren arabera. Lehentasunak markatzen eta marragorriak, non ditu EH Bilduk marragorriak, non esaten duzue onaino? Hemendik aurrera ez. Marragorriak argita garbi, atzera pauso ez da bat, ez dugula emango. Beste marragorriak eskuin indarrekin, ezer. Hoiekin, saiatuko gara beti, gobernu lekuetatik kentzen. Eta hor dago. Jarrera honen aurrean harritzen gaitu aldiz, PSOEk azken hilabeteotan daukan jarrera, EH Bildurekiko marragorri fuerte bat markatuz, ez soilik Madrilen, baita hemen adibidez Iruñeko udalean. Nola ulertu hori, nola azaldu hori? Bueno, nik hori markatuko duke PSOE eta PSNek konplexuz beteko partiduak edo indar politikoak direla. Eskuinak markatzen die, gainera, bide horria, zoritzarrez, beraiek erortzen dira horretan. Eta favore bat egiten die, gainera, egiten dio eskuinari. Orduan, konplexu hori, nik uste dut gainditu egin behar dutela. Baina gaur irakurtzen badugu prentsa, ikusten dugu zardan, eta zardanek esaten dugu, eskubidetan eta politika aurrerakoiak egiteko pres gaude edon horrekin. Orduan, adi dira ia. Aipatu duzu prentsa, inkestei erreparatu diezue egun hauetan? Bueno, kontutan hartzea edo berez, gainera morba sortzen dute, ez? Eta ikusten dute, ematen digute oso emaitzonak, baina beti ere esaten dugu ez garela erlasatu behar. Jarraitu behar dugula geratzen zaizkigun hiru egun hauetan, pedagogiaz politikoa egiten, jendeari esan ez zen olako garrantzia dauken Euskal Herria Bilduri bozka ematea, zen olako garrantzia dauken Nafarroaren txat, ahots, eskertiarra, euskaltzale, aurrerakoia, subiranistak, bermatzea Euskal Herria Bilduren bozkaren bitartez edo indarraren bitartez. Ze argi dugu, inkestak ikusten badugu, eta, bueno, inkestaren azpitik dauden baitaren irakurketak, argi dugu, gu izango garela indar bakarrak, Nafar
Nafarroaren anitza horren ahotza Madrilera eramateko izango dugun aukera bakarra. Boto gutilaren mezua beraz zabaltzen ari da, bai zuen aldetik eta baita beste alderdien aldetik ere. Bai, eta jo, ba, begira, duela la urte, oso argi ikusi zen zenolako garrantzia dauken buruarekin bozkatzea. Nik atzo esaten nuen beste medio batean burua eta bihotza. Ze bihotza ez dugu inoiz galdu behar. Emozioak baitare markatzen dugu gure bizitza. Baina kasu honetan bai emozioak eta burua. Duela la urte jendeak egon ziren bi hauteskunde deialdi. Bai. Errepikapena egon zelako. Hori da. Orduan lehenengoan, nik ni ez nintzen atera ba, 400 bozkengatik uste dut. Eta handik hilabete batzuetara, berriro bigarren deialdian, jendeak argi eta garbi ikusi zuen buruarekin bozkatu behar zela, eta ez bazuen Euskal Herria Bildurei ba, bozka ematen, ez lukela lortuko, ba, lehen esan komentatu dudana, ba, ahots anitza, Nafarroaren anitzaren ahotsa, feminista, aurrerakoia, euskaltzale, soberanistaen ahotsa, elirateke edo elitzateke joango Madrilera. Eta orduan jendeak bozkatu zion Euskal Herria Bildurik. 46.000 bozkatik pasa ginen 56 bozketara. Eta orain eskatzen dut arduraz, berriro arduraz jokatzea. Berriro pentsatzea zenolako ardura eta zenolako garrantzia daukan momentu honetan Euskal Herria Bilduri ematea bozkak. Bigarren diputatuaren leia inkluso egon daitekela diote zenbait inkestek. Ba, behira, benetan orain komentatu dudana, buruarekin bozkatzen badugu eta kortea ikusten badugu esaten dizut hori diputatu bat ateratzeko zenbat bozkak behar diren, ba, buruarekin bozkatzen badugu gerta daiteke bigarren hori ere lortzea. Hankak lurrian jarritak, baita ere esango dugu, bat, baina oso hurbil bi lortzeko. Eta agian, jendeak benetar ikusten badu zen olako zer dagoen jokoan, pues ikusiko dugu eta ber sorpresa emango dugu, hori emango dugu. Baina ea sorpresa borobila ematen dugun. Lehen aipatu duzu inkestak morboarekin ere irakurtzen ditugula. Hau ez da EH Bilduren esparrua, baina UPN kongresutik kanpo ikus dezakegu igandean. Hiru inkestek horrela diote behintzat. Bueno, hori esaten dute, ezait gustatzen besteen inguruko ez dakite emaitzak hitz egitea, baina neri ere harritzen hau, bai. Eta baina beste gauza esango dizut. Bueno, bi diputatu horiek egon direnak hiru urte terdi hortan esaten zuten ordezkatzen zutela UPN, esaten zuten ordezkatzen zutela Nafarroako ahotsa, baina benetan hor ordezkatu dutena izan da estatuko eskuindarren ahotsa eta are gehiago hor ez ekiten norekin geratu edo peperekin edo boxekin, danak lagunak izan dira. Eta ez dute ezer egin Nafarroaren alde. Ikusiko dugu zer gertatzen den igandean eta ikusiko dugu horrek zer egin duen ere Nafarroko gobernuaren osaketan. Aztu badugu ere, negoziaketeke aurrera jarraitzen dute, hortxe dugu ere abuztuaren amaierako EPA edo muga, zer egin izanen du igandeko emaitzak hemen Nafarroan. Bueno, batzuek esaten dute ez duela izango, baina denok dakigu dagola inpaz bat ikusteko zer gertatuko den 23an. Eta hortan adibidez Euskal Herria Bildu indartsu bat agertzen bagara, orain baldin bagara indartsuak eta Nafarroako indarre aurrerakoien artean baldin bagara bigarren indarra, Madrilen agertzen bagara indartsuak, horrek markatuko du argi eta garbi zer gertatuko den 23an. Egia da. Beraz determinanteak Madrilen, baino baita ere Nafarroan igandeko emaitzak izan daitezkeela. Noski baietz, noski baietz. Egia da, Maria Txibiteri dagokiola ba lideratzea edo lidergoa ba konformatzeko eta negoziaketarako. Baina Zardanek esan badu, ba politikak aurrerakoiekin edo politikak aurrerakoiak egiteko pres daudela edo norrekin hitz egiteko, ba Maria Txibitek nik uste dut gauza berak esango duela 23an
Bai, ja, determinantea garelako, baina izango garelako determinanteagoak. Ez dakite egunotan kontakturik izan den, Nafarroko EH Bildu eta PSNren artean, edo ate hori behintzat itxita jarraitzen du momentuz? Bueno, nik uste dut elkarrizketak badaudela hortik, baina bueno, berez ofizialak datorren astean ikusiko dugu. Badabel Pozueta, mi esker honitze gurean izateagatik, mi esker honitze zuen hauteskunde kanpainan tartea egiteagatik Euskal Herri Irratiko entzuleen dako, zorteon iganderako. Mi esker. Animo geratzen zaizkizuen bi eguna hauetarako, eta izanen gara, astelenetik aurrera berriz ere solastuko gara hemen Euskal Herri Irratian. Mi esker zuri. Eta entzule, goizeko 10ak izateko, 2 minutu baino gutxiago falta direnean, jarraian Euskadi Irratiko albiste kontakizuna adituko dugu, eta bueltan, hemen guardasolaren gerizpean, eduki gehiago Euskal Herri Irratiaren sintonian.